Osoki zorionak, garaie amurrion iesaldi bat eta gero, nola joan da gorko guna? Eskerrik asko, bueno, ongi, irtera hasieran, pues, hasieran atakatzen taola, baina ez naiz gan, eta gero izan da pues, fuga bat, hartu dute pile demoa, eta repetxoa luzean kusi eta gainea berai hartzen, pues, jo dut eta hartu eta angara hor, pues, hartu dugu minuto eta piko, eta ongara hor arreleboz denbora bat, eta erran haute, ginero bakarriko 2 segundo, eta erran, bueno, besatu eta jo dut hor, azkenko repetxoa, azkenkoa, jautzina 5 kilometro hasi, eta jo dut, eta jatu naiz, eta hortik atope metaraino. Imaginatzet, zorionekoa izango zehala guain irabazita gero, Arras kontenago, eta nire biziko alira dena, eta arras pozik. Zorionek. Eskerrik asko.